guk gure ekarpen nahi nahi dugu xume-xume, buru aldundi honetan, eta badauzkagu programa batzuk ambiziosoak, ba, kontziliazioen ikuspegitik, eta emakumeen eta gizonezkoen arteko berdintasunaren ikuspegitik, ba, gizarte honek urratsak egin ditzan. Edozein kasutan, horrek behar ditu baita ere bere sinboloak eta bai irudi bat. Eta nik uste dela dela irudi bat, benetan kirolean berdintasunaren arlo hori lantzen duena. Azkenean, ba, konpetizioan oso aurrera egiten duzuelako, kalidadez, eta benetan emakumeen kirolari ematen duzuelako jauzi oso importante bat lurraldean. Eta horrek esan nahi duena da, ba, emakumeen kirolak dauzkan, beste bat arrotan bezala dauzkan, ba, kristalesko sarraioiek, arena batzuk eta puskatzeko egiten duzuela kristo kontribuzioa.